Bueno, egun honen guztioi, ongitorri gure agerraldi honetara. Nirekin gaur Jon Abril, Elhuyarreko zuzendaria, eta Aitziber Laza, Elhuyarreko STEAM hezkuntzako arduraduna. Nire hitzetan daukat jarrita liburu bat aurkeztera gatozela, baina ez da liburu bat bakarra, azkenen liburu bilduma bat da, eta nik esango nuke gaina bilduma honen atzetik badagoela lan handi bat, gogo eta iradokizun eta ekimen eta ekintza asko, eta horien berri neko nuke gaur zuekin partekatu, hitzein eta partekatu. Gazteak zientziarekin eta teknologiarekin zerikusia duten profesionetarako inspiratzeko, liburu bilduma prestatu du Elhuyarrek, Gipuzkoako Foru Aldundiaren babesarekin. Jakin eta hontaz ere hitzein dugu behin baino gehiagotan, Gipuzkoako enpresetan talentua eta ikaskuntza bultzatzeko diru-laguntza deialdiaren barruan aukeratutako proiektua da hau. Proiektu asko dauzkagu, hori guztia abian martxan jartzeko, indartzeko, babesteko, gero ikusiko zuten bezala diru-laguntza guztietan badaude ekimenak eta ekintzak eta horietako bat gatoz gaur aurkeztera. Aurten 3,1 milioi bideratu ditugu deialdi horretarako eta laster emango dugu esleipenaren berriz. Baino, iaz, 70 eragilek garatutako 88 proiektu babestu genituen. Deialdi horren barruan, STEAM bokazioaren indartze horretan, edo gubentzat guk STEAM bokazioa indartzea izan da gure apustu nagusietariko bat, eta gaurko proiektua duzue adibide gisa. Ez dakigu nolako izango den mundua hemendik hamarkada batzuetara, nik esango nuke ez dakigula nolako izango den mundua hurrengo urtean. Baina jakin badakigu zientziari eta teknologiari lotutako ezagutzak eta gaitasunak ezinbestekoak izango direla sektore ekonomiko guztietan. Baita gizarteak dauzkan erronka guztiei aurre egiteko. Ezagutza eta kualifikazioa dira etorkizuneko ongizatearen eta lehiakortasunaren giltzarriak. Hori oso ondo dakigu Gipuzkoako lurraldea. Eta pandemiak eragindako krisiaren aurrean, zientzia eta teknologiaren aldeko apustua indartu beharra daukagu, bai ala bai, eta nik esango nuke gainera denon artean. Martxan dira, transizio modu asko, transizio bat bizi dugu sektore guztietan. Nik esango nuke gaina transizio erraldoietan ere, hori bizi dugun honetan, transizio erraldo bat bizi dugulako, digitalizazioak eraman da. Sektore guztietan, nik esango nuke gizarteko sektore guztietegan, ez bakarrik ekonomian, ni gaur goizean hezkuntzako sektoreko irakasle kopuru batekin egon naiz, bilduta elkartuta, eta horre ikusten da zer nolako inpaktua izan duen kontu honek. Hortaz, digitalizazioak eskaintzen digun erronkei aurre egin barra diogu, ez baldin badugu atzean gelditu nahi. Eta 4.0 talentua hori gaztetatik landu barra daukagu eremu guztietan. Eta alor horretan ere, esan barra daukagu, badugula genero arrakalari aurre egiteko beste arrazoi bat. Izan ere, datuek erakusten duten moduan, basua da, Gipuzkoan eta Euskadin zientzia eta teknologia ikasketak hautatzeko gazten joera. Are gehiago emakumezkoen kasuan. STEAM alorrean inguruko estereotipoak apurtu eta informazio eraginkorra ematen duten ekimenak baritugu egoera hori aldatzeko, eta nik esango nuke gainera ez bakarrik aldatu, baizik ekimen eta ekintza bereziak berriak baritugula, haize freskoa behar dugula baita honi aurre egiteko. Beste beste asko dugulako jokoan gizarte bezala. Hortaz, elkarlana, sentsibilizazioa eta esperimentazioa horiek behar ditugu. Eta horretan datzain zuzen Elhuyarrek garatu duen proiektu hau. Bete-betean egiten du bat Gipuzkoak lurralde honek dauzkan beharrekin eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren lehentasunekin.
Eta labur eta erderaz, y antes de dar la palabra a Johnny Aitziber, me gustaría dar un dato. Las competencias STEAM van a ser necesarias en el 80% de los puestos de trabajo del futuro. Y ya a día de hoy, nuestras empresas se encuentran con serias dificultades para cubrir perfiles científico-técnicas en todas las áreas de cualquier tipo de empresa. Y no solo en el mundo profesional. El COVID-19 ha puesto también de manifiesto una vez más la importancia de la investigación. Generar talento 4.0 va a ser fundamental para responder a los retos económicos, sociales y sanitarios de este nuevo tiempo. El impacto de la tecnología y la ciencia está siendo enorme en todos los campos, Hay muchas dudas, hay muchos retos, pero sabemos que la cualificación de las personas va a seguir siendo clave para seguir generando en este territorio empleo de calidad. Y esto supone trabajar también en el mundo educativo, desde la infancia, como una prioridad y un objetivo compartido. Administración, el UIAR, sistema educativo, asociación de madres y padres, es decir, el conjunto de la sociedad. Porque si observamos los datos, vemos que el porcentaje de jóvenes que se decantan por las disciplinas científico-técnicas es bajo, y más si cabe en el caso de las mujeres. Es una tendencia más que no responde a las necesidades de este nuevo tiempo que estamos dibujando y que debemos de revertir esta situación lo antes posible, porque tenemos como sociedad, como territorio, como país, como pueblo, mucho en juego. Hori da, nik sarrera honetan esan nahi nuena, eta orain nola ez eskarrak emanez berriro ere Elujarri lan honen guztiagatik gu oso harro gaude egin duzuen guztiarengatik, eta orain Jon Abril emango diote hitza. Egunon, eskerrik asko Imanol. Bai, guretzat pozgarria da, ez bakarrik 3 liburu hauek aurkezten ditugulako gaur, batetik zientziak gizartean aspalditik aldarrikatzen dugun toki hori hartzen ari delako, eta espero dezagun pandemia garaian ikasketa prozesu gisa ere erabili ahal izatea, eta aipatzen zenituen gabezia horiei erantzun ahal izateko zientzia ere indartzeko baliatzea egoera hau. Elujarretik bere sorreratik, ia 50 urte dire, eta bere sorreratik gizarte irizpidedun, kritiko eta berdintzale baten mesedetan ari gara lanean, eta Euskal Herriko gizarteak gaur egun dituen erantzunei, erantzun berriak edo eman nahi dizkiogu, euskaratik, hizkuntza teknologietatik, kultura zientifikoaren zabalkundetik eta jakina STEAM hezkuntzatik ere bai. Ez da arlo berri bat guretzat, hemen behar bada urtea askotako lanaren emaitza ikusten ari gara orain ere bai, baina urteak daramagu arlo honetan lanean. Eta gainera, bada kontu bat aspaldi xamar aldarrikatzen duguna, eta da bizipen eta komunitatearen garrantzia azpimarratzearena. STEAM hezkuntza alorrean egindako ikerketa guztiek erakusten dute bizipenek eta komunitateak eragina handia dutela gazteen etorkizunera begirako asmoetan. Adibide errealak ezagutzen dituzten neurrian edo rol ereduak ezagutzen dituzten neurrian, azken batean STEM profesioekin lotura duten jarduera horiek zenbat eta modu errealagoan ezagutu orduan eta errazago lotzen direz, eta eurek protagonismoa lortzen duten neurrian gazteak errazago hurbiltzen dire zientziara eta erakargarriago egiten zaie zientzia eta teknologiaren edo STEM profesioen mundu hori. Lan hau guztia ezin du Elujarrek berak bakarrik egin, segurazki Gipuzkoako Foru Aldundiak berak bakarrik egin ezin dezaken bezala, eta hor, sarean lan egitearen garrantzia ezinbestekoa da. Bada guretzat lan egiteko eredu bat, ez bakarrik zientziaren arloan, orokorrean eremu guztietan, baino
ditugun erronkak ikusita gero eta gehiago bultzatu beharreko eredu bat da, ez? Eta horretan, Gipuzkoako Foru Aldundiak egin duen apustua nabarmendu nahi dugu gaur, ezinbestekoa delako sare osoaren parte hartze eta konpromisoa gehitzea. Eta horretan, baliabideak jakina behar dire, baina lidergoak ere garrantzitsua dire eta horri bultzada hori ematea, ez? Komunitate bat eratzearen importantzia. Gainera, uste dugu Gipuzkoako lurraldeak baditula elementu interesgarri asko bide horretan, ez? Eta gaur aurkezten ditugun 3 liburu hauek proiektu zabalago baten baitan, eta justuki diru-laguntza, talentoren diru-laguntza deialdi horretan proiektua bera da diruz laguntzen dena, eta proiektuaren emaitzetako bat bada liburu hauek argitaratzea, gero Aitziberrek xehetasun gehiago emango dizkigu, baina Gluoien Maila izeneko proiektua martxan jarri genuen, eta nolabait, 2019ko otsailaz geroztik prozesu bat abiatu genuen, hainbat profesionalekin eta profil oso diferenteko enpresa eta erakundeetako ordezkariekin. Prozesu honetan parte hartu dute hezkuntza arautuko irakasleek, ikerketa zentroetako ikertzaileek, garapen agentzietako kideek, beharrikuntzako eragileek, ikerketa zentroetako bestelako langileek edo zientzia divulgatzaileak, eta baita adibidez gazteen aisialdiko eragileek ere bai, ez? Eta denon aberastasun horrekin osatu ahal izan da nola baiteko ibilbide bat edo, eta oraindik proiektuak jarraipena izango du, baina guztion elkarlan eta aliantza horretatik etorritakoa. Eta gaurko agerraldi hau aprobetxatu nahiko nuke, hain zuzen ere, Gipuzkoako Foru Aldundiaren ekonomia sustapeneko, landa inguruneko eta lurralde orekako departamentoan diru laguntza honen eskerrak emateko Aldundiari, baina baita ere proiektuan parte hartu duten bestelako erakunde eta eragilei ere bai, euren ekarpena ezinbestekoa izan delako, egoerak hala behartuta gaur hemen ezin izan dute egon, bestela ezpairik gabe gonbidatuko genituzkelako gaurko aurkezpen honetara, eurek ere parte importantea direlako, eta hor aipatu nahi ditut CRECIM, Centre de Recerca per a la Educació Científica i Matemàtica, DBGESA, Barreneko Garapen Agentzia, Iraurgi Berritzen, Urola Erdiko Garapen Agentzia, Innovask, DIPC, Donostia International Physics Center, CFM edo Materia Fisikoen Zentroa, ZIK Nanogune, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Saila, Bizilabe sarea eta gure proiektuetako bat ere bai, eta Danobat Group. Modu batera eta bestera, euren implikazioa, euren ekarpena ezinbestekoa izan da, hau guztia aurrera ateratzeko. Eta esan bezala, erakunde guzti horien elkarlan hau abiatu besterik ez dela egin, datozen hilabeteetan jarraipena izango duela, eta guretzat aukera paregabea eskaintzen duela lan honetan sakontzen segitzeko, ez? Proiektuaren eta liburuzken inguruko xehetasun gehiago emango dizkigu orain Aitziber Lasa, Elhuyarreko STEAM hezkuntza arloko arduraduna da bera, eta nire lankidea bide batez. Baina eskerrik asko guztioi, pozik aurkezten dugu gaur bilduma hau. Aipatu dira zergaitiak, ez da, STEAM kompetentziak edo kompetentzia zientifikoak ezinbestekoak dira aurrean dakagun mundu jasangarri baterako lanketarako, gizarte irizpidedun eta kritiko baten mesedetan. Eta egia da, kompetentzia zientifiko hauek, ikerketek eta aurre ikusten dana da, halako kompetentzia beharko direla, Imanolek esan bezala, etorkizuneko lanpostuen 80% inguruan. Eta egia da ere bai, gaztei galdetuta eta gazteen asmo profesionalen proiekzioak egiten direnean, inondik inora ez direla kopuruak behar beste ikusten,
eta are gehiago proiektzio horiek ez direlakoak, eta are gitxiago nesken kasuan. Orduan, bueno, mundu berdinzale baten mesedetan ere bai, emakumezkoek estemekin ere lotura hori gero eta arrakala txikitzen joatea guretzat ezinbestekoa da, ezta? Eta gizarte modura eragateko beharrezkoa. Bueno, zentzu horretan Eluiarren, Jonek aipatu duen bizipenak eta komunitatea lelopean gabiltza lanean urte desentetan, hasi ginen gazteentzako zientzia edukiak egiten, eta gaur egun, eta azken urteetan jabetu garena da, bai ikerketek esaten dutena jasoz, eta bai guk bidan ikusi dugunetik, bazelako garrantzitsua dan, gazteei STEM erreferenteak ematea. STEM dinogunean zer da, zientzia, teknologia, ingenieritza, matematikako profesioen erreferenteak, gertuko erreferenteak, zer lanetan egiten da, ze ikasketa eginda, nola funtzionatzen duten alako gaiek, ez da. Horrek dira STEM profesioak. Baina, zientzia eta teknologiaren irakaskuntzan ere nolabaiteko paradigma aldaketa bat ere ikusten da aspalditik. Ez bakarrik Euskal Herri mailan, estatu mailan eta Europa mailako joerak ere badira. Eta hor sortu da STEAM hezkuntzaren kontzeptua, ezta? STEAM hezkuntzak akronimoa da, lehen esandako zientzia, teknologia, ingenieritzak, A hori artea eta matematika, artearen A san hasiera batean, gero eta gehiago da disiplina artekotasuna, sormena, bestelako nasketak, ez da, ez gai bakoitza bere kabuz lantzea. Eta zeharkakotasun horretan ere ez dago bakarrik eskola eta ikastetxe eta hezkuntza formalaren mundua baizik eta eremu profesionalarena. Deialdi honek egia da, aukera eman zigula lehenengoz, hain zuzen ere fokoa eremu profesional horretan jartzeko. Zergaitik, bueno, STEM profesional gisa, nik ingenieritza ikasi nuen ere bai, ez da. Izan jakintza batzu badituzu, baina guk ez dakigu gaztengan zerk eragiten duen, nola hitz egin behar diegun, ze faktorek, bai? Eta horretan ere ibilbide luzea egiten ari dira eragile garrantzitsuek eta ikerketa asko daude azken urteotan, eta gu Eluiarretik horretan ibili gara, horiek ezagutzen, horretaz jabetzen, eta prozesuaren eta Eluien mailaren prozesu horretan lehenengo lanketa hori izan zen. Bai Eluiar eta bai gazteak STEM profesionalekin harremanetan jartzen genituen eragileak, trebatzeko prozesu bat izan zen. Eta horrela jaio zen, guretzat, orain logika baten hirugarren liburua izango litzatekena, bai? STEM profesionalak gazteak inspiratzeko. Hau berez hori da, STEM profesionalen eragile talde baten lanketa baten emaitza izan da. Liburuzka honetan zer jasotzen da, ze faktorek eragiten duten gazteengan beraien etorkizunerako asmoak irudikatzeko garaian, eraikitzeko garaian, eta faktore horietan argi ikusten dira, bai eremu familiarra, bai erreferenteak izatea, bai norberaren inseguridadea, jakintzak, ingurua ez da. Hortik hasi ginen, eta eraiki genuen bi gauza. Batetik, ze mezu mota eta ze jarrera mota auki behar dugun gazteekin, STEM profesioak hurbiltzeko garaian, eta bigarren, eta desente eragile geunden, Jonek aipatu ditudanak, eta nik hemendik ere eskerrak eman nahi dizkiet prozesuan parte hartzagaitik, hor 15 bat esperientzia desberdinen katalogo moduko bat sortu genuen. Bildu ginen hon artean, geunden danok egiten genuen hori, gazteak elkartu STEM profesionalekin. Orduan, bakoitzak mahai gaineratu zuen bere ekimena, eta jakinda gazteengan zerk eragiten duen, aztertu genituen, hobekuntzak proposatu genituen, eta beste batzuentzako inspirazio izan daitezken ekimenak bildu ziren. Horregaitik, gazteak inspiratzeko. Liburu hauen publikoa batez ere irakasleak eta STEM profesionalak dira, bai? Gazteak inspiratzeko, orduan badaude baliabideak gainera gazteekin erabiltzekoak, ez? Baina batez ere gazteen ibilbidean eurekin batera egongo diren profesionalei zuzenduta dago. Hori orduan beraz, eta orain zuek, igual lehenengoa irakurri behar duzu, eta hau da hirugarren, ezta? Hurrengo urratsa zein izan zen?
Bueno, jabetu ginen, STEAM hezkuntza bera zer dan, STEAM esatea ez da gaur egun oraindik ere erabat adierazgarria, azaldu behar da akronimo bat dela, eta STEAM eta STEM ere ez dira ondo bereizten, eta hori da galdera bat beti egiten dana, ezta? STEM profesioak dira, baina STEAM hezkuntza, beste paradigma aldaketa bat, eta zeharkatkotasun eta lan egiteko modu bat, da STEAM hezkuntza. Orduan hori da zuzen ere, orain aurten landutako beste liburu honen edukia. Zer da STEAM hezkuntza, zergaitik, datuak ematen dira, orain aipatu ditugun batzuk eta horiek baino askoz gehiago. Beste batzuek egindako lanketak ere agertzen dira hemen jasota, ikastetxetan nola egiten den STEAM hezkuntza, ikastetxetik kanpo nola egiten den, mundu mailan ere emakumeak, neskak eta STEAM zein dan egoera eta ze eratako neurriak hartu behar diren eta nola egin daiteken lan. Eta alderdi metodologikotik daude proposamenak egin da. Bai? Eta hirugarrena, ja demagun jabetuta gaudela eta gazteak ja lanean hasten direla zientzia proiektuak egiten, eta gertatzen zaigu irakasle asko, gazte asko oraindik ere behar dituztela ideiak, inspiratu, ez dakit nondik hasiko naiz, ezta? Orduan, guk aspaldi zientzia soka proiektua daukagu, zientzia soka batean gazteek euren zientzia proiektuak egiten dituzte, baina horiek egiteko, ideia behar izaten dituzte eta laguntza metodologikoa. Orduan, alde batetik laguntza hori eta bestetik adibide pilo bat jaso ditugu gure zientzia sokan aurkeztutako proiektu errealekin. Hori da edukien nolabaiteko laburpena. 3 liburu hau ez gain zer gehiago? Momentu honetan eta gaur zientzia.eus webunean STEAM hezkuntzaren atala jarri dugu martxan, gaur estrenatzen dugu atala, eta lehenengo edukiak liburu hauek izango dira. Honekin batera, aurrerantzean, liburuetan jasotzen diren komiki batzuk aukeratu ditugu, eta komiki horietarako estekak eta sare sozial bidez eta webgunean bidez denboran zehar joango gara zabaltzen. Horrez gain, artikuluak, bideoak, adituei elkarrizketak, halako edukiak argitaratuko ditugu, esandako zientzia.eus/STEAM webgunean. Eta bukatzeko guk behar izan dugu eduki honen lanketa eta nolabait honetan sakondu guk geuk ikasteko, ezta? Eta iruditzen zaigu bidea badela, esan ditugun bi hartzaile mota hauei begira, irakaslei begira eta STEM profesionalei begira, nolabaiteko topaketak eta trebakuntza saioak ere eskaintzea. Bide horretan ezinbestean garapen agentziak, ikerketa zentroak, enpresak eta STEM mundu profesional osoko eragileek trakzio lan oso interesgarria egin dezakete, eta gu orain momentu honetan prest hau edozeinekin konpartitzeko eta sare hori nolabait eraikitzen jarraitzeko. Eta hori nire aldetik, eskerrik asko danoi eta... Ondo direzita dagoela dana, ez dakik galderarik badagon... Astu zait gauza bat. Edo ez dakit astu zaidan, bada espadan. Ilustrazioak, Pernan Goñi Olalde ilustratzaileak egin ditu. Eta egia da liburuzken prozesua oso polita izan zela, ez geneukalako aurreikusita hasiera batean liburuak izatea bai, baina emaitza bere eta gure arteko elkarrizketa amaigaben emaitza dira da bilduma. Eta lortu duguna da iruditara ekarri, askotan hitzekin eta zaila esatekoa den hori, ezta? Orduan, berari ere, gure aldetik eskerrak eta rekonozimendua gustoa izan dalako berekin honetan lan egite, eta jarraitzen dugu berekin, bai. Oso ondo, ez baldin badago galdera gehiagorik, beste behin eskerrik asko, egin duzuen lan guztiagatik. Marie Curie erreferente gehiago horretu gure lurralde honetan, eta benetan zorionak parte hartu zuten guztioi proiektu honetan. Agur!